Zertara etorri zara? Ba, manifara, erregimena kanporatzeko manifa erraldoi honetara. Bueno, nire etorri naiz, batez ere erregimenari kanpora esateko, behar dugu zerbait berria behar da, eta azken finean beti egon direnak botu behar ditugu bere eserlekutatik, eta goldatu behar da. Gu proiektu txikitzaileak salatzera eta zonaldekoak ba, begiratzera eta putzera. Saber, erregimena behingoz botatzen dugun, eta UPN kanpora denok esan dizuten bezala, ez? Eta zer da erregimena? Pues... gaur egun mantentzen dutenak boterean Nafarroan. Barne daude Opus Dei, barne daude UGT Komisiones eta bar, barne daude ba, Euskal Herria suntxitu eta desegin duten eragile asko. Erregimenarekin bukatzen nahi badugu, pues bultzatu behar dugu, ez? Gazte martza ere. Entzun gaitzatela orduan, ez? Bai, hori da pixka bat gaurko asmoa, benetan gazteriak indar hori erakutsi dezan, ba gaudela hemen aldatzeko, baditugula ilusioak, grinak eta alternatibak buruan honi denari buelta emateko eta hortarako nazkatua gaudela esateko eta entzungo gaituztela aurrerantzean zehar ere bai. Erregimena kanpora. Bueno, Gultzametik gatoz eta etorri gara ba Nafarroan behar dugun aldaketaren aldeko indar metaketa hau babestera eta pues dakit gazte bezala pues gure ardura ere badugu borrokatzeko eta gogoa ere badugu eta pues hemen egon nahi genuen gaur eta hori besterik ez. Nola bukatuko dugu erregimenarekin? Lanean, borrokan eta gogoan diz. Ba, borrokatzen eta kanpora ateratzen. Ba, gure artean artikulatu behar dugu gure energia eta gure izpi, ultramore, berde, gorri guztiak igorriko ditugu. Gurea berreskuratzeko, publikoa gurea dena gure egiteko. Ba, kalera ateraz, eske azken finean nire ustez jendea ez dago kontzientziatuta daukagun egoerarekin eta kalera atera behar gara. Bide elektorala ez da nahikoa, nik uste. Aldaketa sakona izan behar da, arlo sindikalean eta matxinada sozial orokor bat eraiki. Eta hor, nik uste, desobedientziak badula balio garritasuna handia. Denak batera eta helburu berdinarekin. Erregimena kanpora, kapitalismoa kanpora eta Nafarroa berri bat eraikitzea izango litzateke, nire ustez, alternatiba helburua. Yeah!
nola kanporatuko dugu? Nola, ba... Segunerako borroken bidez, auzotarrietan borrokatuz, hauteskundeetan bozkatuz ere, baina batez ere egunerako bizitzan borrokatuz eta antolatuz. Hauek hezkuntza segregatzailea eta baztertzailea oinarri dute. Ondorioz, ikasleon ikasbaldintza eta klase langilearen aurkako eraso zuzena suposatzen dute. Horregatik, herri gisa, lanean buru belarri jarri behar gara gazteok. Bestelako eredu bat ez baita herri bilakatuko, gazteon irudime, ilusio eta borrokarik ez bada. Nafarroan, zer esana badugu, eta aldaketarako aukerak hortxe daude. Hortzi muga ez dadin urrunari gelditu, lan handia dugu egiteko eskutatean. Beraz, animo gazteak, borrokara eta ekin lanari!